Kostata, baina azkenean labek urteetan euskararen inguruan defenditutako ideiak jaso ditu udalak. Hainbestetan salatu dugun egoeraren larritasuna eta euskararen erabilpenari astindu bat eman beharra onartu du. Euskara suspertzeko estrategia aldatzea ere ontzat eman du. Euskarak duen zeharkako izaera aintzat hartuta. Zertarako astindu? Egun, 5% ziztrin batean dagoen euskararen ahozko erabilera 4 urte barru 25%ra igotzeko, 20%ra idatzizkoan eta ezagupenean 60%ra. Herritarrek administrazioarekin euskaraz aritzeko eskubidea bermatzeko, langileok euskaraz lan egiteko eskubidea ziurtatzeko. Eta zelan astindu? Sail guztietan euskara normalizatzeko batzordeak sortu eta plangintzak prestatu behar dira. Udal enpresetan ere hala egiten dela bermatu behar da. Eta ahalegin berezia egin behar da udaltzaingoan kopuruagatik eta gertuko poliziak izateak dakarrenagatik. Euskara erabiltzeko jarraibideak zehaztu behar dira. Lehenengo hitza euskaraz. Euskarazko harremanak sustatuz ahobizi eta belarri prest figurei jarraipena eman da. Eguneroko baliabideetan euskara txertatuz, karpetak, emailak, kartelak eta bar. Tresna informatikoak euskaraz lan egiteko egokituz. Egiaztatutako hizkuntza eskakizunaren araberan, prestakuntza eta trebakuntza eskaini egin behar dira. Euskaraz arituko diren arnasguneak sustatu eta zaindu egin behar dira. Hurrengo 4 urteotan denon laguntza eta konpromisoa eskatu nahi dugu. Euskaraz hitz egin eta idazteko, euskaraz lan egiteko. Teknikariei eta sailetan aukeratuko diren euskara koordinatzaileei babesa emateko eta eratu behar diren normalizazio batzordeetan parte hartzeko. Euskaldunon hizkuntza eskubideak errespetarazteko. Horra euskararen erronkak, denon erronkak.